Goitibera! Oie, que ziagu! Hemen zekan gauza politau lehenengo urte ingenia ferretiritik ateratako gauzekin. Ikusten deken bezala bat gidatzen doa aurretik eta bestea juten dek atzetik frenatzen. Bueno, frenatzen... Gainea kotxeko karnetik gabe. Gu aldapan beratatza ditu, teiraztikenak sari esateik. Arriskua, ikaragarria, honekin eso fiatzeik. Bai, geota pixu gehiago, geota azkarro, geota bastun dio. Eta kurba oso itxiak hartzen baditut derrapatu eta erorin guaiz. Adina jaldi maiz, Txampin. esa pixka gehiago. Alko miak! Txarra ez! Aria, amets eta unaientzat! Eta nasa gara lehiaketa? Guretzat!